Luis, ospitaletik deitu didate. Ama uzin dago. Alkohol juen haino, okei? Okay? Bueltatuko da lengua izatera. Ez dut uste. Ama? Ezkaitu ezagutzen. Ama humana izetorriko da. Begira nire, aurrezten dute goera zaila pasatzen ari zarela. Baina ez dakit, esedentzia bat hartu nahi baduzu. Carlos ikusi dute. Ze? Bueltatu eginda. Toda ma imaginatzen a residencia bat. Tanok san joko dau. No dejaba de repetir un nombre. ¿Cómo era? Lasai. Dolores! Mercedes! Dolores! Nerea. Ama, atzo san zenuen, zuk irakurriko zen idala. How about this? Why don't you do us both a favor? And stop feeling so fucking sorry for yourself. For fuck's sake. Germán Orinosan jakin nahiko nuke. Aspaldiko kontua da hori. Ikusten duzu itsasua? Amaren eskuak.